ze motz, o sea, nola ikusi duzue aldaketa nik adibidez hori esaten una aurrez bideo bat egin nun eta bideo horretan etzegon ezerrez euskeraz ezerrez eta orain a ber, ez dago asko, baino desente gehiago dago. Nola ikusten duzue evoluzioa, nola ikusten duzue euskarazko ikusentzunezkoen egoera gaur egun? Bueno, guazi ginen, oindala urte terdi edo, talde moduen, eta ikuste genuen ber hori, bueno, ezinbesteko azala. Barkatu. Eske, kao, igual egaldera interesgarriago badauka, ez hitzean okurritu. Kao, nundik sortzen da pantailak euskaraz? Ah, bai. Pantailak euskaraz sortzen da, nik daki dela, hainbat elkarte edo hainbat talde batzetik, orduan hori interesgarria da. Bai, hori da. Hainbat ekimen zeuden, norabide berdinan edo antzekoan, ez? Ari zirenak lanean. Ba, Netflix euskaraz, Disney euskaraz, gero baita ere zeon bi euse, bikoiztaile elkartea, gamera untzia, bueno, talde asko. Orduan, ba, bueno, jende bat egontzan, ba, elkar komunikatu zuena, eta ez, ba, proposatu zuena talde bat egitea. Eta denok gultzatzea edo lan egitea helburu berdin edo antzekoa geneuzkalako. Eta hortik sortu zen pantailak euskaraz, beraz, bueno, sensibilitate eta eragile desberdinetako jendea dago pantailak euskarazen. Eta, bueno, ari gara lanean horretarako, eta lehen indezun galderaren arira, ba, bueno, hasi gara pixka bat ikusten, ez dut esango emaitzak, baino bai agian, jendearen kontzientziazio maila edo jende batena igoten ari dala, edabideek ere ematen du eta orain pantailaldiarekin gehiago, gero eta garrantzi gehiago hartzen ari dela, mugimendua kontzientzia mailan eta bueno, ba hemen daukagu zer non ikusiko kide bat, ez? Horrelako iniziatibak hemendik pantailak euskarazen izenean, ba horrekoan esan nion, eskerrak eman, ze erreferentzia bat bihurtzen ari da, eta behar ditugu horrelako erreferentziak jendeak euskeraz kontsumitu dezan pantailan, eta adibide garbia zer non ikusi da, ez? Hemendik eskerrak ematea, ze azkenean jendea galdetzen ari da, eta lehen zugeneko esan dezun bezala, jendeak erreferentzia falta bat dauka, ez? Pantailetan euskeraz kontsumitzeko, eta horrelako iniziatibak ba oso egokiak dira honetarako jendea galdetzen duenean eta nun bilatuko et ba hemen daukazu web orri bat eta hor daukazu eduki pilo bat eguneratzen ari direnak eta hor daukazu erreferentzia bat noski dena ez da egongo baina erreferentzia bat edukitzea ja asko da orain dela urte bete etzegoen erreferentziarik eta norberak bilatu behar zituen askotan jendeak etzekien non bilatu eta gaur egun badaukagu, ez? Erreferentzia ja potente bat eta nik uste dut hori ja asko dala, hori lortzea. Beraz, ba bueno, ari gara. Lan asko dago egiteko erakunde aldetik eta bueno, arlo askotan, baina ari gara, poliki poliki. Bai, gainean nik uste dut erakunde, osea, asko nik honi buruz hitz egiterakoan askotan esaten duten gauza bat da euskarazko ikusentzunezkoak ikusteko aukera voluntarioek daukatela euki dutela bizirik. Osea, orain agian plataformak hasi dira hartzen, baina orain arte voluntarioei esker egonda bizirik. Eta alde batetik ona da, porque joder, jendarte bat aktibatua bere hizkuntza eta bere kultura zaintzeko, baina bestetik kriston utzikeria erakusten du erakundeen aldetik, ez da? Bueno, guk beti hasieratik aldarrikatzen ari garena da, hori da, ez? Kontu honek ezin dula voluntarioen menpe edo mende egon, ez? Edo esaterako streaming plataforma super eskertuta, eh? O sea, esan nahi dut, voluntarioei eskerta infinitoa. Baino, behin hori esan da. Noski, voluntarioei esker ari gara guztia egiten, baino guk nahi deguna da pauso bat aurrera joan, ez?
eta ba, erakundeak implikatzea, ze voluntarioen menpe oso ondo dago beraien iniziatiba, voluntarioa dira, edo streaming plataformak orain hasi dira poliki-poliki eduki batzuk sartzen, baina beraien interesen arabera. Egun batetik bestera esan dezakete ezetz, etzaila interesatzen eta listo. Ze gehienak kanpokoak dira, pribatuak, orduan, bueno, guk aldarrikatzen deguna da, legez bermatu behar dela, baliabide ekonomikoak gehiago izan behar dutela, eta abar, ez? Eta, bueno, hainbat aldarrikapen ditugu, eta hor noski erakundeak sartzen dira, eta implikatu egin beharko lukete.